Yeah, it's... Yeah, I think. Ooh, I need to turn this down. Nos vamos sentando, por favor. Eseri mesedez. Okay. Egunon, buenos días. Egunon, Bienvenidos, ongi bienvenidas etorri. a la rueda de prensa de la película que clausura Zinemaldia itxiko duen filmaren prentsa aurrekora, ongi etorriak denok. Winter of the Crow da belearen konspirazioa. Eta horri buruz hitz egiteko, hemen dugu gurekin mailan ekoizlea Stanislav Dietxik, protagonista Leslie Manville eta Kasia Adamik zuzendari eta gidoilaria. Gustatuko litzaidake lehenik eta behin galdera bat egitea Kasia Adamiki. Nola izan zen proiektu honen hasiera eta nola berreskuratu zenuen aldi historikoa zergatik? Yeah, it started actually for me more as inspiration from the short novel. Niretzat inspirazio batekin hasi zen. Olga Tokartxuken kontakizun laburrarekin hasi zen, enitzen hasi implikazio politikoengatik, espazio pertsonal batik hasi nintzen. Ni neska txikia nintzenean, Varsovian antzeko hiri batean bizi nintzen, eta gogoratzen naiz aldi hartaz lege martziala ezarri zenean aurra nintzenean. Frantziara iritsi nintzenean eta urte asko ezin izan ginen itzuli Poloniara. Eta amets egin nuen labirintu antzeko bat eraikin grisak inoren lurra etzen ura. Eta Olga Tokartxuken ipuia irakurri nuenean, iruditu zitzaidan bere deskribatzeko modua zela nik gogoratzen nuen bezalakoa. Eta beraz, berehala egokitu nahi izan nuen egilearen ipuia, hainbat urte bere izan duten horretarako, gero ondoren idazlea ezagutu nuen, eta eskatzeko kontakizunaren eskubideak eta idazlia alemaniar bati emanak zioen, aurkeztu egin gintuen eta horrela sortu zen filmaren ideia. Urte asko behar izan ditut hau egiteko. Gogoratzen naiz, gidoilaria Sandra Butxa aurdun zegoen eta badakit 12 urte terdi izan direla, ze bere semeak orain 12 urte ditu. Eta gero eta garrantzitsuagoa joan zen bihurtzen gioia, 12 urtean landu egin genuen, elkartu egiten ginen, eta borroka hoie guztiak egin dituen Andrews profesoraren dibizia emateko, 8 horri besterik ez ditu ipuiak. Eta filma landu ala konturatu ginean gero eta garrantzitsuagoa zela, gero eta pertinenteagoa zela. Ematen du, munduak ahaztu egiten dula, zer den erregimen totalitario batean bizitzea. Mundu guztiak ahaztu egin du zer den hori. Eta ekialdeko Europak ahaztu egiten du eta mendebaldekoak erai. Ez genuen film politiko bat egin nahi, baizik eta film emozional bat, modu emozional batean erakutsi publikoari eta eroso senti dezan. Eta kontura dadin zer gertatzen den demokrazian bizitzanean, zure aukera pertsonala galtzen dituzula, arauak eta legeak aldatzen dira etengabe horrelako erregimen batean, eta nahi genuen goitik berako errotiko esperientzia bat izatea. Zoritxarrez gero eta pertinenteagoa izan da gaia. Bigarren hilaran, zorionak filmagatik, Leslie, denbora eman duzu psikiatrekin Andrews doktoraren adimenean sartzeko, eta Britaniarra zaren aldetik. Galdera hau da, zen izan da zure esperientzia nagusia, hau da, ekialdeko bloke komunista hori ezagutzea, nola landu zenuen gaia? Ara, bai, hitz egin nuen hainbat psikiatrekin,
beste proiektu batzuetan ere landu izan dut alderdi hau. Beraz, ezagutzen du zer den psikiatriaren mundua. Joan ikusten dugu, labur-labur psikiatra gisa egiten duen lana, zati txiki batean. Nik uste du garrantzitsua niretzat izan dela aurkitzea emakume hau nolakoa zen, autokontentzio ikaragarria zuena, bazekien zeintzen beren hortasuna, oso emakume estoikoa beste alde batetik, profesorea. Hau da, bere inguruan kutxa bat du, ez dio jendeari uzten beraren barruan sartzen, eta ematen du nahiko hotza dela emakumea. Luxemburgon filmatu genuen lehendabizi, eta gero Varsoviara joan nintzen, eta sekula egon gabean nintzen, Varsovian. It seemed familiar because it's a Ezaguna egin zitzaidan hiria. I live in London, it's a Ni Londresen bizi naiz. Warsaw, Londres hiri handia da, Varsovia ere bai, kultura bizitza handia dauka, eta beraz hor errekonozitu egiten duzu horrelako leku bat, baina Varsoviatik pixka bate atera ginenean, and herri satelite horretako eszenak filmatzeko, nik pentsatzen nuen, eraikin horiek bertan bera utzitakoak zirela, oso itxura very brutal and they looked very gordina zuten, oso itxura nola esango nuke. Oso tetrikoak ziren eraikin horiek guztiak, baina bazegoen pertsona talde bat eraikin horietan bizi zirenak, eta horrek berretan harritu egin ninduen. Baina oso ondo pasatu nuen film hau eginez, eta beti da interesgarria bidaiatzea, sekula bisitatu ez duzun herrialde batera bisitatzea, eta ni sekula nintzen horietan izan. Esperientziarekin lagundu egin izun, kanpoaldeko filmaketa oso gogorra izan zen, hotza handia egiten zuelako. Hau da, joan ez darama erropa asko bidaia horretan, uste du hitzaldia emango duela eta etxera itzuliko dela. Baina lasterka hasten naizenean leku horretan, egundoko hotza egiten zuen eta benetan sentitzen dut hotzaren kontua. Baina, uste dut barne erropa lodia zeramala, kolpez, indarrez sartu genuen esperientzia honetan taldeak poloniera hitz egiten zuen, eta leku arrotz eta honetara eraman genuen, 1991 irudikatzen zuen eszenatoki hauetara. Eta ingelesa oso ondo hitz egiten ez zuen, antzezlekin ere lan egin behar izan zuen, beraz, egia esan, etzenekin ondo gertatzen zen, eta horre lagundu zizun, noski, zure rola antzezten. Egunon, Alexander Pisotto Italiatik, Leslie rentzat, antzezle gisa duzun indar hori, pertsonaia asko egin dituzu zure bizitzan, The Crownen adibidez, denetatik egin duzu, ikaragarri handia zara pantailan, gustatzen alzaizu eta ze baldintzatan, nola moldatu zinen film honetako egoerara, eta nola erabili zenuen gorputza eta arnasa ere islatzeko antsietatean, nola izan da baldintza horietan filmatzea? Lanaren parte da, egia esan, ni nahi zaila izaten antzezle gisa, ez dut arazorik eragiten, sinatu egin nuen lana egiteko, eta Varsovian barrena lasterka egitea desegokia den erropa daramazunean, eta gero ere kontuan hartu behar da ze guraldi egiten zuen. Gauzoiek ez naute gehiagik ezkatzen, baldintzak, hau da, nik egoera hori nire egiten dut, batzutan erretzen, pertsonaiak erretzen du, eta nik ez dut erretzen, eta gero zapore nazkagarri hori ikutzen dut hauan, eta gauza asko egin behar dituzu antzezle gisa, baina iragankorra da azkenean, bukatu egiten da, baina, edari beroak nituen, bero epele egoten nintzen, eta asko zaindu ninduten, baina ni oso emakume pragmatikoa naiz.
Ez dut eskakizun gehiagirik egiten, ez naiz mota horretako giro batean hasi edo bizi. Nik 30 urte nituenean, antzerkilanak egiten nituenean, antzerkia egiten nuen pubetan, jendea komunetan aldatzen zen, edo niretzat dena ondo egoten da, nik ez dute beharra hondirik. Bai, pixka bat zaintzea, bai, baina... Bai, ni ados nago berarekin. Maybe Stanislav could add about the shooting. Bai, berbada Stanislav hitz egin dezake filmaketari buruz. Bera dugu ekoizlea. Bai, Luxemburgon filmatu genuen, Britainia handian, egun terdi eta gero Polonian. Eta gure asmoa zen, gauzak alik eta errezen egitea, naiz eta euraldi kontuak ez zeuden oso xamurrak, zuen bat ere laguntzen, baina bai, filmari egia esan. Gau ez ere filmatu genuen, bizirik iraun genuen, eta inoretzen hil. Beraz, inoretzen ere zauritu edo lesionatu. Film bat bezalakoa da. Zuk film bat egiten duzunean, alegin guztia egiten duzu, denak ez du beti funtzionatzen zuk nahi duzun bezala une oro. Baina hori da gure lana. Hau da, modu bat aurkitu behar dugu filmak funtziona dezan, eta filmaketak funtziona dezan. Hau da, elurra izan zen erronka handienetako bat. Elurra egiten zuen, gero atertzen zuen, elurretan filmatzea, urtarrilean filmatu genuen, eta duela urte batzu, elur mordoa egongo zen, bai, ni gogoratzen naiz hori ere, 70ko hamarkada, elur asko izaten genuen, eta horren ez da gertatzen. Bai, urtarrila maieran, otsaila hasieran, seguruenez elur gehienak egiten duen garaia da. Eta espero behar izaten dugu elurra egitea. Eta ekoizpenaren aldetik borroka egin behar izan genuen elurrarekin. Eta niretzat erronkarik handiena izan zen Varsovia erakustean 1981 Luxemburgon. Eta Luxemburgon hainbat herrialderekin lan egin behar duzu, bilatu behar duzu dirua alduzu lekutik, filmatzeko entxufeak, edalontziak dena behar genuen. Luxemburgo ez zuen noski 1981ko Polonia ematen. Eta gure ekoizpen diseinuan, diseinulariek lan bikaina egin zuten, aro hori sortzeko. Luxemburgok ez baitauka inola ere Varsoviaren antzik. Bai, negua zen, eta 1981 oso negu hotza izan zen Polonian. Eta zaila zen, eskala berean garai hartako eguraldia edo antzeko ikuspegia sortzea. Elurra garai hartan metro terditik gorakoa zen. Beraz, ezin izango genuen kalean lan egin. Ez da autoak ikusi kalean. Beraz, gogoratzen naiz, nik hainbat gazte ekarri nituen, eta esan nuen, hemen elur gehiago behar dugu, ez, nahikoa da, eta nik esan nuen, ez da nahikoa. Gogoratu 1980 asko zer elur gehiago zegoela, baina gaztek esan zidaten 81 ondoren jaio ginen, beraz ez dugu gogoratzen. Nolakoa zen ezin dugu gogoratu. Brasiletik galdera bat. Leslie, lehenik eta behin eskerrik asko. Hainbeste antzezpen egin dituzu, sinestezinak eta onak. Benetan, zer moduz ibili zara argazki kanbera bat duen eroiarena egiten film honetan, hau da, eroiaren antzekoa, eroien pare edo eroi baten dimentsioa duzu film honetan. Nik iruditu zaiz zure filma ikustean James Bondena egiten ari zinela, James Bondarena. Hau da,
nola lortu duzu hain bizia izatea? Bueno, nik ez dut uste Joan Andrews profesorak, bueno, eroia denik. Nik uste dut berak bere burua eroitzat hartzen duela, bai, baina ez da. Polaroid kamerak 1980 batean gauza oso guaiak ziren, mundu guztiak erabiltzen zuen Polaroid kamera garai hartan. Bueno, mendebaldeko herrialdetan, noski. Bai, ez dut uste, ni behintzat ez dut uste eroiarena egingo nuenik kamera harrigarri horrekin. Ez dut uste hori egin nuenik azken batean filman. Eta emakume hau ez doa Poloniara ezer berezirik egitea. Hau da, ez du espero gertatuko zaion guztia. Eta nik uste nahiko narzisista dela, Joan. Hau da, mundua bera da munduaren erdigunea, bera den bizi den munduaren erdigunea, eta nik uste dut berari buruzko iritzi oso ona duela. Narzisista bat dela, baina Varsoviara doa itzaldi hori ematea eta gero etxera itzultzea. Egia esan, ez daki nola erantzun. Gertakizun historiko horren aurrean, ez dakit zer nola erantzun gertakari historiko horri. Esate baterako The Crown, telesaila, munduko familia ospetsuenetako bat du ardatz, eta han gertatu ziren gertakari guztiak egiazkoak dira. Baina badu alderdi on bat, hau da, ez dakigu familia horretan zeri buruz hitz egiten duten, gozaltzen dutenean, nolako eztabaidak dituzten, nolako liskarrak dituzten, zein den giro pribatu eta pertsonala familia horren barruan. Baina une historiko hau hartzen badugu, eta Joan bezalako pertsonaia basartzen balin badugu, Joan pertsonaia bihurtzen da esperientzia honen lekuko diren begiak. Eta hain zuzen ere, hau guztia, gertatzen den guztia gauza batzuk, egiazkoak dira eta beste batzuk ez. Azken batean, lan dramatiko bada, ez da dokumental batan gertatu zenaren inguruan, 1981 urtean, baina Joanek bakarrik nahi du hortik atera, ez du borrokatu nahi, ez du borroka horretan sartu nahi, hau da, mugimendu horrekin ez du bat egin nahi, baina nik uste dut ondo egiten duela, ezin du herrialdetik atera, eta bai, proban jartzen du bere alderdi erruki horra. Eta ez da errebelazio bat, baina ia bada. Eta batean protagonistak ezin du handik ies egin, ezin du handik atera, eta gainera emozionalki inplikatu egiten da gainera mugimendu horren borrokarekin. Hau da, nola esango genuke? Hau da, gustatu zait James Bonden inguruan esan duzuna, hau da, behartuta ikusten du bere burua James Bond antzeko bat bihurtzera. Eta bai, niretzat garrantzitsua izan zen, eta filmarentzat ere bai, arnasi gabeko esperientzia izan zen niretzat. Behin hasten dela, Varsoviara iristen denean, eta hasierako haserre hori, gaizki tratatu dutelako, maleta galtzen du, eta gero zenba gauza gertatzen zaizkion, ponentzia ematen dutenean nola eteten duten, eta lege martziala sartzen denean ies egin behar du, eta iesari eman behar dio. Eta niretzat oso garrantzitsua izan zen giro hori sortzea. Hau da, arnasi gabeko borroka surrealista hori. Berak ez du ulertzen ze gertatzen den, ez du ezertxo ere ulertzen, ez du hizkuntza ulertzen gainera. Eta egoera gainezka egiten du, eta gero filma nola egin genuen, eta nola montatu genuen, guk nahi genuen filma aztea, gero eta handiago bihurtzea. Hau da, amets gaizto giro hori sortzea ametsantzeko bat, baina garrantzitsua zen errealista ez izatea, ze dena
political events. Posible da, eta gertakari politiko guztiak, The stories happening are real. hau da, benetan hori da historiaren oinarria errealak dira, baina denak esageratuagoa izan behar du. Realistic and not realistic, you know. Hiper-errealista eta ez bakarrik errealista. Beraz, nik esperimentatu nahi izan nuen Leslik esan duen bezala bere pertsonaiaren bitartez. Hau da, esperientzia errotikoa da, subjetiboa da, berak bizi duena. Eta nik nahi dut ikusleak sentitzea protagonistak sentitzen duena. Ez du zertan ulertu. Eta hori zen niretzat erronka handiena, nola sortu historia kontakizun hau. Sentitua izan dadin, baina ez ulertua. Hau da, galduta senti zaitezen mundu honetan, Joan Andrews galtzen den moduan. Bai, jadanik esan duzun bezala, empatia hori aurkitzen du, borrokaren aurrean eta gainerakoen borrokaren aurrean, eta nik uste dut horren beharra dugula, gaur egin ikaragarri behar dugula, ikusirik norantz goazen, erregimen totalitarioetarantz goazela berriro. Eskerrik asko filmagatik, asko gustatu zait, batez ere emakumeak, bueno, rol garrantzizkoak egin dituelako. Leitmotivak gustatu zait, hau da, autoa beltza da, eta hilarak egitea, non gertatzen da hori dena. Eta bigarrenez, hitz egin duzu irudimenaz, hau da, irudimena pentsa molde totalitario hau gainditzeko. Nola ulertzen duzu jarrera hori? Bueno, bai, karpa eleberrian dago, da elementu nagusietako bat eleberrian. Baina, bueno, surrealista da askorentzat, baina hori oso errealista da. Denok genituen arraina gure bainuontzian igerieten gabonetan. Sekula ezin jakin noiz erketuko zenuen bat. Eta beraz, karpa bizirik mantentzen duzu ezken unera arte, bainuontzian ez galtzeko. Oso surrealista ematen du karparen kontua, arrainaren kontua, baina nik txikitatik dudan gogorapenetako bat, eta zer egiten duzu, bainatu nahi balin baduzu, karparekin batera egiten duzu, eta garbitu egiten duzu igeri egiten duen bitartean uretan, zurekin batera, baineran, bainuontzian. Bai, nik uste dut, denok gogoratzen dugula karparen kontua. Oso surrealista da, elementu surrealista bat. Joan topo egiten du horrekin, ekialdeko blokera doa, iristen zara toki batera, leku normal batera, baina arauak eta tradizioak nola esan, diferenteak dira. Eta eleberriak oso ondo esplikatzen du Tokarczukek, hau da, esperientzia surrealista bat. Hau da, exageratua, eta gero horren inguruan datoz ondoren gertatu ziren gertakari politikoak eta baita ere hizkuntz oztopoak. Ez du ezertxo ere ulertzen protagonistak abentura zehar alinak enduta, alinak ingelesa hitz egiten baitu. Eta komunikazio hori eta komunikatzeko ezintasun hori gaur egun oso garrantzitsua da, askotan ez eta hizkuntza bera hitz egin ez dugu elkar komunikatzen, eta ez dakigu zer gertatzen den. Beraz, karpa uretatik kanpo dagoen arraina ere metaforantzeko bada. Eta barkatu galderaren bigarren zatia ahaztu dintzait. Errepikatuko didazu mesedez? Nola ulertzen duzu irudimenaren pixua? Bueno, uste dut lehen erantzun dudala, baina nik uste dut irudimena dela elementu antzeko bat, ulertu alizateko zer gertatzen den, eta pentsatzeko nola konpondu daitekeen mundua. Txinparta bat bezala, inspirazio gisa, nik uste dut itxaropena behar dugula, empatia behar dugula, eta irudimenarekin hasten da, hori guztia nire iritziz bigarren hilaran.
Bueno, beste galdera bat, bueno, Kasia, Europar askok ez dituzte erregimen totalitario hauek gogoratzen badakit 12 urte daramazula bidaia honekin, proiektu honekin. Ematen du oso ondo txertatzen dela gaurko momentuan. Estatu uste gabe bat dugu militarra kalean, estatu batuetan, adierazpen askatasunik eza. Nola sentitzen zara? Bueno, ez dago bat ere pozik egia esan munduari begira. Iristen da justo garai honean. 20. mendea, Europar esperientzia eta Amerikarretan izan genituen bi mundu gerrak, eta gero bloke komunista izan genuen, eta txerto antzeko bat hartu genuen totalitarismoen kontra, pentsatu genuen inmuneak ginela. Urte askoan ez genula izango gaixotasun hori sufrituko, baina txertoaren eragina desagertzen ari da, eta beste txerto bat beharko genuke berriro ez gaixotzeko. Beraz, ematen du, belaunaldi gazteek ez dute txerto hau. Eta horrek egundoko beldurra ematen dit, Ukrainako gerra dugu batetik, gure mugaren ondoan dagoen herrialdean. Nola baiteko gerra itzala bizi dugu egunero gure herrian, ikusten dugu egiten duen zarata, eta eremu militarrak ere eraikitzen ari dira mugan, hori gertatzen ari da. Eta garrantzitsua da jendeari gogoraraztea zer den, nola sentitzen zen, ez ze gertatu zen, ze denok ditugu historia liburuak eta badakigu ze gertatu zen, baina ez nahi dut jendeak pentsatzea zer den sentitzea zure patuaren kontrola galtzea. Azken galdera? I would like to hear a few words from you, Kasia, about the Kasia, itzikingo aldiguzu zeintzuk izan dira erabilituzun elementu bisualak 1981 Varsovia eraikitzeko. Batez ere ze erreferentzia erabili zenituen ingelesak edo poloniarrak. Bai, erreferentzia nagusietako bat, Nidentalek argazkezko egin zituen garai hartan, eta lege martziala ezarri ondoren, irudi ikonografiko asko erabili ditugu. Adibidez, gurdia non apokalipsi nau ikusten ari zen, poloniarrentzat oso film garrantzitsua. Baina daude bi erreferentzia zinematografiko, da Old Out, Carol Reeden, James Masikekin, Belfastetik ihes egiten duenean. Erreferentzia bikaina genero beltzaren film beltza. Baina egia esan genero beltzaren antifilma da, esango genuke. Baina arnasi gabeko filman heroiak sukarrantzeko bat dauka, eta arazoak izaten ditu, eta mundua gero eta distortzionatuagoa dago bere inguruan, eta bigarren erreferentzia Brasil. Hau da, filma egin aurretik ikusi nuen, eta ametsaren esena horiek gustatu zitzaizkidan, eraikin horiek hazi egiten direla, eraikin harrigarri bitxoiek hazten direla, eta Jonathan Pryce egan ari da txori bat balitz bezala eraikin horien artean, oso surrealista. Da, ez ginen horren urruti iritsi, baina film horrek Brasilek ere inspiratu ninduen. Bueno, amaitu egin behar dugu prentsaurrekoa. Besterik gabe eskerrak eman Kasiari, Leslie eta Stanislavi gaur hemen egon direlako, eta suertea opa dizuegu filmarekin. Eskerrik asko.